Gokoan dut lehen eguna elkar ezagutu genuenean 12 urte betetzez gaz nire jostatu kalte gabean. Garezeko Argirumaiak taldea duzu hau. 18 urteko gazteen sentimenduak pandemia garaian. Existitzea du izenburu kantuak eta gazteak eta balore demokratikoen bilakaera aztertzen duen ikerketa batean entzun ahal izan dugu lehenengoz. Atzean korrika manikien erakusle joan zuri begia egun osoa existitzea zaila menta ez baldin bada zurekin laguna arma sortzea zer egin zaila existitzea zaila menta ez baldin bada zurekin laguna arna sortzea zer egin zaila. Zaila bai, zaila existitzea. Zaila besteen azalean jartzea. Zaila harremanek ezagultzea. Zeregin zaila balore demokratikoak mantentzea. Edo ez? Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Aldatu aldira, balore demokratikoak gazteengan pandemiarekin. Koronavirusa lehertu zenetik aldatu aldira hiritartasun gaitasunak. Zer diote unibertsitatean hasi berriak diren gazteek? Horixe neurtu nahi izan dute Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikasleen artean egindako ikerketan. Ongetorri entzule, zientzia puntu-puntuan gaur pandemiaren osteko mundua irudikatu nahi dugu. Nupeko giza eta hezkuntza zientziak departamentuko ikerketa taldea gaztei galdezka ibili da. Hiritartasuna, baloreak, demokrazia, pandemia, sindemia agian, gazteak. Paolo Escoton filosofo italiarraren zuzendaritzapean egindako ikerketa duzu hau. Kaixo, ni Paolo Escoton naiz eta Nupeko irakaslea naiz eta proiektu horien koordinadorea. Ikerketaren zuzendaria naiz. Italiarra naiz eta euskara ikasten ari naiz eta markatu nire akatsak. 177 ikaslek parte hartu duten ikerketa. Nire izena Agunas Flores da, ni psikologa naiz eta Nupeko irakaslea. Ikaskuntza erakundeak irakasgaia ematen dut, magisteritzan eta soziologian eta langile sozialentzako ere. Maider Perez de Villarreal naiz eta albaitari etologa naiz, Nupen egiten dut lana irakasle moduan, zientzia esperimentalen didaktikaren arloan, eta oraingoan naturzientzien didaktikan ematen dut klasea magisteritzako graduetan, bai aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzan, eta bigarren hezkuntzako masterrean ere biologia eta geologiaren inguruan. Hiritar kritikoak eta arduratsuak izateko balio duten gaitasunak. Zertan dira azkeneko urte luze eta berezi honen ondoren? Galdera honi erantzutea zuen xede ikerketak. Batez ere hiritartasun gaitasunak aztertzeko COVIDaren aurretik eta COVIDa dagoen moduan oraingoan ere ikusteko ia gaitasun hauek aldatu egin diren ala ez. Hiritartasunean modu aktibo batean inplikatzen garen edo ez ikusteko, zentzu demokratikoa garatuago edo gutxiago garatu dugun ikusteko, informazioaren kudeaketa nola egiten dugun eta nola kuestionatzen dugun informazio hori edo nola sinisten dugun kuestionatu gabe, nola hiritar kritikoak eta arduratsuak izateko balio duten kompetentziak. Ikasturte hasieran unibertsitateko ikaslei galdezka hasi ziren. Alde batetik kuestionario bat pasatu dugu, magisteritza eta gizarte laneko eta soziologiako 177 ikaslei, eta hortik lortutako emaitzak aztertu ditugu ikusteko ea COVID-honek ze eragina izan duen gure hiritartasun kompetentzietan. Bestetik, hiritartasun kompetentzia hauek praktikotasunera
egiten saiatu gara, ez? Eta Iruñerriko ikastetxe bateko, San Francisco ikastetxeko eta El Vergel zaharretxeko aguren arteko kontaktua edo erlazioa erreztu dute, hobeto esan da, gure nupeko ikasleek, ez? Galdetegia batez ere lehen mailako ikasleei, nupekoei, bai gizarte lana, soziologian zeudenak. Lehendabiziko maila erabaki genuen, sufritu egin zutelako ebau aurretik, batez ere beraiek egon ziren konfinatuta eta froga oso garrantzitsua da beraien etorkizunarentzat. Horregatik pentsatu genuen kolektibo bezala ere tensioa sufrituko zutela eta interesatzen zitzaigun beraiek uste zutena. Bildutako datuetatik ondoriozta daiteke pandemiak nabarmen aldatu dituela unibertsitateko ikasleen jarrera demokratikoa. Emaitzak ez dira ordea ikertzaileek uste zutena. Bai, ikerketa egin aurretik espero zitekenaz bestera, aldaketa horietako gehienak onuragarriak dirudite lehen begiratuan. Balore demokratikoak sendotu egin dira. Sorpresa izan da, egindako ikerketa honetatik lortutako emaitza, nik uste nuen zarragoak izango zirela. Ez ginela hain demokratikoak izango, edo hiritartasun konpetentzia hauek galduak edo galtzeko bidean egongo zirela, ez? Baina ez da horrela izan. Informazioa kudeatzeko gaitasun hori, gero hurbileko politika edo gizarte dinamiketan inplikatzeko joera hori, batez ere bi hauek hoberantz egin dute. Eta horrek zer esan nahi du, agian batzuetan nola esaten duten gure gazteek ez dutela parte hartzen edo ez dugula konfiantzari beraien etorkizunean, beraiek frogatu dute gutxienez arduratzen direla eta konfiantza izan behar dugu. Beraie buruengan, beraien garapenean, pertsona bezala, hiritar bezala. Azterketa honen arabera, hurbileko arazo eta kontuetan konprometituago ikusten dute bere burua gazte hauek. Hurbileko bizitza interesatzen zaie, batez ere. Auzoko, herriko goraberak, bai, hala da, leihotikan ikusten duten hori. Konfinatuta leihotik ikusten zenuena ere. Azkenean, horregon gara bilabete ez, eta azkenean leihotik gertuago duzuna, azkenean interesatzen zaizu gehiago. Ez bakarrik hori, infosikazio garai hauetan informazioa ez dute iresten mamutu gabe. Informazioa aztertzeko denbora gehiago hartzen dute, iturriak kontrastatu eta balorazio kritikoa egiten dute. Geletan ere nabaritzen dugu irakasle moduan, ez dutela bakarrik oinarritzen iturri batean, baizik eta gehiago ikusten dutela. Eta beraien artean ere, solasaldietan eta ibiltzen direla jakiteko iturria hori fidagarria den ala ez. Orduan hori interesgarria iruditu zaigu, hainbeste informazioa dugun mundu honetan, 21. mendeko gizartea informazioarena eta ezaguerarena izango denez, orduan interesgarria iruditzen zaigu gure ikasleak horretan sakontzea pixka bat gehiago. Jakin min handia dutenentzat, adimen erneko jendearentzat, zientzia puntu-puntuan. Ni bai aldaz nahi, nupen soziologia aplikatua, ari naiz ikasten, eta Argilo Mailak taldean abeslaria naiz. Galdera zaila, uste dut deno egongo garela ez ados, beti erabiltzen diren hitzak benetan betetzea ez, demokrazia, justizia eta askatasuna ez, baina gauza ez da hor geratzen ez. Begun behar bada erabiltzen dira barru askotan ez gehiagitan, eta behar bada ez dela egia edo ez dakit nola esan, baina gustatuko litzaiak tokizunen edo egote intentzio bat gauza birplanteatzeko, benetan sustaitatik heltzeko, ez? Zenbait balore demokratiko hobera egin dute ikerketa honen arabera. Hala ere, pandemiak agerian utzi ditu hain positiboak ez diren aldeak. Bata, elkarrekin erlazionatzeko baliabide gutxiago, nonbait. Gaitasun inter eta intrapersonala kaltetua somatu dute, ez? Batez ere konfinamenduak bultzatuak, sare sozialetara edo sozialetan ibili dira denbora gehiegi edo euren ustez larregi baliatu dira erlazionatzeko bideo horretaz, ez? Orduan horrek kaltetu ditu elkarrekin erlazionatzeko baliabideak edo gutxitu ditu, ez? Etxean egotea eta bakarrik sare sozialen bidez erlazionatzerakoan gaitasun horiek, habilidade soziala edo gizarte trebesi horiek kaltetuak. Biga,
euren buruarenganako konfiantza gutxitu da. Ezkorrago dira. Aipagarria da beste bada, euren buruenganako konfiantza ere gutxitu egin dela, ez? Pandemiak eragin da, ez? Euren bizi proiektuak erdiesteko konfidantza gutxitu dela. Hori proiektu horiek oztopatzen dituzten baldintza askoren kontra, ez? Jo behar dute, edo hori ere ikusi dugu. Eskorragoak daudela etorkizunari. Arrazoi pixka bat ere badute, ez? Bai, arrazoi. Noski badute. Eta hori nupen presentzialak egin ditugula zenbait klasetan. Beste unibertsitate batzuetan aldiz, virtualak izan dira, eta hori ere agian eragin sakonago izan du sensazio horretan, ez pixka bat depre edo ezkorrago egoteko modu horretan. Iga, zailago egiten zaie bestearen azalean jartzea, bestearekin empatizatzea. Adibidez, gaitasun empatikoa, ez, bestearen azalean jartzeko gaitasun hori, ez, txikitan, eskoletan eta familietan, hezkuntza prozesu oso landu behar dena edo lantzen dena, euren ustetan gutxitua edo kaltetua ikusi dute, ez, bestearen azalean jartzeko gaitasun hori ez direnez hainbeste erlazionatu, ez, zaildu edo zailago bihurtu da, ez, empatizatzearen rola edo, ez. Zientzia puntu-puntuan. Kalitate honeko ikerketa jatorrizko deiturarekin. Ikerketak bigarren atal bat izan du. Hiritartasun kontzientzia eta konpetentziak praktikara eramaten saiatu dira. Eta horretarako ertzetan gelitzen diren ahots horiei aukera eman diete euren itxaropenak isladatzeko. Gehiegi entzunez diren ahots batzuei aukera eman diegu euren itxaropenak, euren esperientziak eta euren nahiak adierazteko, ez? Eta gizatalde edo kolektiboien artean, hori ANASAPS, Asociación Navarra de Salud Mental, ez? Gaixotasun mentala dituzten pertsonez osatua, El Vergel, zaharretxea, gero San Francisco ikastetxea eta Padeziganda ikastola, nolaite aurren, batez ere 8, 9, 10 urteko aurren sentsazioak eta jasotzeko, ikusteko nolakoa den euren itxaropena, edo zer botatzen duten faltan, edo zer berreskuratzea espero duten, ez? Eta gure ikaslei aukera eskaini genien 8, 20 eta 5 urteko gazteei aukera eskaini genien, adierazteko nola sentitu diren kaltetuak, ez, pandemianengatik, eta ze espero duten berreskuratzea, edo nola ikusten duten. Planteatu genuenaz izan zen horretik, izenburua zen begirada anitzak, ez, nolabait kolektibo hauek eskaini dezaketen ikuspuntu diferente bat, eta agian ez behar beste aztertua edo ez behar beste jasoa, ez. Nola ikusten dute COVID osteko bizitza El Vergeleko zaharretxean bizi diren agureek? Ze espero dute berreskuratu umeek? Baina aurrak beraien marrazkien bidez, frogatu dute, beraiek nahi zutela, beraien aitona-amonak besarkatzea. Marrazki askotan ikusi dugu hau, beraien sensazioa, beraiekin elkartzeko berriz, besarkatzeko, eta hori oso polita izan da. Ere beste aur batzuk, futbolaren inguruan, sadarrera joateko, Osasuneko jokalariak ikusteko adibidez, beste batzuk ondartzara joateko, baina musukoak entzekoa eta gurekin berriz elkartzeko grina bazegoen marrazkietan. Eta ANASAPSeko partaidek egin dutena, ez, da pinturaren bidez adierazi dute itxaropen horiek eta kuadro politak eta oso esanguratsuak, oso signifikatiboak izan dira, simbolikoki. Gizartearen ertzetan gelitzen diren kolektiboen begirada positiboa, itxaropentsua, errealitate berri bat sortzeko asmoz. Nolabait gure begirada positiboa da eta itxaropentsua, ez? Eta nahi genuen sustatu ikerketa zerbitzuko esperientziak, horregatik erabaki ditugu kolektibo batzuk uste izan dugunak sufritu egin dutela konfinamendu garaian, eta gure ustez pixka bat begirada positibo hori ematea. Gizartea nolabait baikorrago izateko etorkizunari begira, luzatzen ari dela pandemia, baina etorriko da garai bat non biziko garen beste modu batean, ez? Pixka bat ideia horrekin egin dugu. Hala bedi. Hala ere, existitzea zaila omen da, ez baldin bazurekin laguna, arna sortzea zeren zaila. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Menuan mota guztietako jakintzan, egiazko jakiteak. Puntu-puntuan beti ere.
Existitzea zaila omen da, ez baldin bazurekin launa, arna sartzea zerein zaila. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.